Kaixo, arratsaldeon. Bueno, nik eh, aukera beliti programa esplikatu behar dizuet, eta mom, bizatitan egingoet nire marbinutu hauetan bizatira beliko ditu. Lehenengo aukera beliti programa bera e, zer dan nondik eta nola sortu zen eta ubikatu, eta ondoren e, ba, proiektua bera zertan datzan eta izan dituen emaitzak edo esplikatuko izkizuet, bale? Orduan, aukera eliti proiektuan undik hasi e, Europako gizarte funtsak e, estatuetara eta estatuen bidez e, kasuntan e, e, kasuntan Euskadira bidaltzen dituen dirulaguntzen diru laguntzen banaketan Eusko Jorraritzarekin guk elaberen bidez, elabe da Euskal Herriko Lanbabestuaren elkartean, gureak e, be bere uneko berroia dan gutxi bera. E, eh, elaberen bidez, e, eh, ba, kolaborazio bat egin dugu kaso honetan Eusko Jarlaritzarekin. Eh, proiektua... Eh, gure kasuan desgaitasuna dituzten pertsonen e, laneratzea hobetzeko, bai Euskadien honetan guk gipuzkoa, baina labek Euskadi guztia hartzen du, eta guztira zazpi urtetarako, e, Europako Gizarte e, periodo bat oso baterako e, proiektu bat aurkeztu genuen, sortzi milioi euro zazpi urtetan e, inbertitzeko. Honekin e, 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 Eusko Jarraritzak... E, diru laguntza hauen bidez e, kofinantziazio bat eman zigun eta martxan jarri ganduan. Aldiberean, berean, e, Gipuzkoako foru aldundiarekin hitz genuen eta e, ontarakoa e, ba, baita ere oso interesgarriak zuten Gipuzkoan hau e, aurrera eraman iz, alizatea eta, eta foru aldundiak milioi erdi bat laurtetarako e, lege osorako e, proiektu ontara dedikatzea erabaki zuen. Horrek esan nahi du gutxi horra bera urte hauetan E, gu bertetzen ari geran diruaren euneko gehita bosta edo foru aldundiak e, kofinantziatu izango litzakela. Bale. <coughs> bueno, orduan hori da proiektua, 2006an amabostu bukaeran amaseian hasi zan, 2008a iru arte luzatu dezakegu gutxi gara bera. Oain zertan datzan proiektua, eta hemen ja bigarren, bigarren partean sartuko naiz. E, proiektua titular bat jartzekotan izango litzateke e, pertsonen, desgaitasuna dituzten pertsonen laneratzea, hobetzea empleabilidadea hobetzea. Horretarako e, nik uste e, importantea dela gureaken asko manejatzen dugu e, kontzeptu bat e, esplikatzea eta da e, lanerako dagoen bretxa. Ez? E, guk esaten dugu azkenean e, e, lan berri bat sortzen danean edo lan batek kompetentzia eskaera maila bat jartzen duela normalean eta pertsonak berriz bere kompetentzia maila bat izaten du. Orduan hor tartean dagoen bretxa hori nolabait e, lotu egin behar da eta horrekin e, laneratzea lortzen dugu. E, horretarako gu proiektu enten esan gendu nazan, bueno, gu kalde batetik e, kompetentzia maila hori jendearen gandik ali gertuen jartzeko, ba, bi gauza egin ditzakegu, batetik merkatuan e, jendea jarri e, lan enplegu nitxo berrien bila, eta orain arte ez gauden zen lan berritan egon gaitezken eta prospektatzen hasi, eta hortik sortzen diran lan hoiek alik eta gehien ingenierean bide, ingeniero batzuk e, hartzen dituzte horren prozesuak eta prozesoiek egokitzen juten dira, alik eta egokituenak jartzeko desgaitasuna dituzten pertsonek lan egiteko. Desgaitasunaren barruan, gainera e, laneratze zeltasuna handienak dituzten pertsonei ematen diegulako lehentasuna batez ere. Hori alde batetik. Eta bestaldetik, aldetik, bueno, ba, pertsonen kompetentziak alik eta gehien gerturatzeko e, lanpostu batetara, egin dezakeguna da pertsona horri e, prestakuntza edo apoio bidezko laguntza batzuk eman, alik eta kompetentzia mailarik altuena lortu dezan. Eta hor, e, prestakuntza duala izango litzateke, sartu dugun e, esperientzia e, berriena, eta horren bidez ari gera zertifikazio profesionalak landu eta amabi hilabeteko e, programa baten bidez ez lanean. Ordon, esango denduke hiru orain arte daramatzagun hiru urte hauetan, ba, eta adibideak jartzen astegatik esango dizuet eh alde batetik e, prospekzio horretara merkatura jungeranean ba hortik e, e, sortu zala adibidez gureak e, supermerkatuetan e, eroskirekin batera lanean astea, hemendi sortutako proiektu bada. E, hortik sortu da baita ere ba, ostalaritzako hainbat aktibidade berritan egotea. E, momentu honetan osasun merkatuan edo aparato medikuen e, merkatuan ja multinazionalen batekin eta akordi bat eukitzea urte honetan ja e, aktibidade bat martxan jartzeko. Edo ja hemen momentu honetan egiten ari gerana nazitze egiteagatik, e, esango benduke baita ere, eta meretziko apustu bezala, e, sartu ditugula, ba, pertsona bat hasi da, e, interneteko komertzioaren inguruan datozen erronka edo, bueno, enplegu aukera berrien prospekzio bat egiten urrengo amabila betetarako, eta horren atzetik e, logistika aktibidadeak hariko gineak imaginatzen, eta hor prospekzio bat jarri da martxan, baita ere ekonomia zirkulararen inguruan e, etorriko diran e, aukeretan beste pertsona bat, e, baita ere e, marketingeko aktibidadeetan, Europako e, konkurtso publikoen inguruan sortu ditzakegun aukera desberdinen artean, bueno, esango duke hau edanak adibide jartzen ditut ikusteko dela, orain arte gureak ekbeintzat egiten etzituen aktibidade edo merkatuetan bilatzen dela lana. Gero, e, sandu bezala, e, bi ingeniari daude, e, lan aukerak identifikatzen direnean, hori hartu, prozesu eiek danak banatu, eta prozesu eiek e, menoso importante izaten da, lana nola antolatzen da. Edo da, lana antolatzeko moduak, eta ekipoa sortzeko moduak, eta ekipoaren barruan, bakoitzak egiten dituen E, lan txoak e, egokitzeko moduak ahal du pertsona batek hor e, bere lan aukere izatea edo ez. Eta hor prozesori hori dana oso garrantzitsua izaten da azkenean. Vale, eta, eta azkenik e, edo prestakuntza dualaren aldetik, esango benduke, batez ere hiru arlotan orain arte egin degula lan e prestakuntza duala ostalaritzarekin hasigian eta ostaleritza munduan 12 hilabeteko programa batean e iru pertsona e, arduradun batekin e, lanean jarriz eta modu oso praktikoan lortzen dugu e, ia beti orain arte lanerako kontrato bat izateko oso aukera gutxi edo oso limitean zegoen pertsona batek programa luze baten bitartez lan aukera sortu araziz. Orduan, eh, hostalaritzan hasi gaur honekin, ja nikuzte 3 urte badira la hostalaritzan hau egiten ari erala eta horrekin ja lortu dira bai gureak barruan edo gureketik kanpora ere enplegu batzuetara iristea, pertsona batzuek orain arte oso zaila zeukaten arlortan lan egiten e, eta igazko urtean adibez e, ja, beste aktibitate batea sartzeko e, elektronika munduan sortu da taller bat eta baita ere elektronikako montaien e, eta lanetan, e, ba, enplegu limite izango lirateken pertsona batzuek e, ja programa honen bidez lanean jarri dira eta urteko aurtengo beste aktibitate bezala ba, garbik eta ekipo batean hasiko e, dira baita ere pertsona batzuek eta azkenean prozesu guzti hauetan beti bilatzen dugu zertifikazio profesional bat edo markatuan balioko duen e, ziurtagiri edo zerbait izatea pertsona Vale, Bale, e, ja, gehioz luzatzeagatik esplikazioa igual emaitzetara jungo naiz eta piskatia irudikatzeko honek ez ekarri duen. Esango benduke, e, merkatuko prospekzio horretan eta egokitzapen goiko aldetik e, lanpostuak identifikatu eta, eta egokitzapen horretan, urtero berrogei tamar irurogei lanpostu tartean e, ari gerala lortzen. Oda, esango benduke, orain arte ez gauden aktibitatea atetan izateko oso emaitza altuak dira, ze gutxi horera esan dezakegu, e, maila hartaineko enpresa berri bat urtero sortzea bezala dala gutxi gora bera. Ez? E, Horregaina ez du esan nahi gu berroi eta gehi konformatzen geranik, ze normalean gu hasi baldin bagera supermerkatutan eta hasieran eran amaos sortu badakigu urrengo biedo iru urtetan irekiko diran beste biedo iru dendarekin behigual berroi eta marri lan postutara iritsiko gara, la ordun honekin esan nahi nada da, beti ere, irekitzen dugun lan neko bide hori beti ere gero zabaltzea espero degula gainera, momentuan lortzen ditugun emaitzetaz aparte. Eta beste aldetik, e, prestakuntza dualaren aldetik, ba horre emaitzak e, pixkat bajoak dira, baina horre ere ari egiten, hogei hogeita pertsona edo, baina ja sartu dirala, orain arte e, beraiek e, lan egiteko oso zailtasun handiak zituzten arloetan. Beraz, e, bueno, gure aldetik kualitatiboki oso importanteak dira emaitzak, baina kuantitatiboki ere, ba, horrek gero irekitzen den bide horrek e, urrengo urtetan emango dituen emaitzengatik, ba, oso importanteak dira baita ere. Eta ja bukatzeko esango nuke, bueno, etorkizunea begira zer, bueno, ba, bezala hau, e, Europako gizarte funtsari lotuta zegoenez hasiera batean eta horrek ez urteko epe bat ematen digun neurrian, Guk eta hogeita arte proiektu honetan invertitzen segitzeko asmoa izango benduke. E, gutxu gara bera urtero milioi ardi bat inguru ari gera e, inbertitzen invertitzen proiektu honetan eta e, kontatu ditu den hauetan. Eta gure asmoa izango litzake, ba, emendik aurrera ere, ba, e, foru alde hondiarekin honetan egin dugun bezala, aurrengoan ere kolaboratzen segitzeko aukera bagendu eta bestela ere hor ba, segituko dugu aukerak sortzen. Vale. Bauzan kontatu nahi nizuena, zekia mila esker.